Jarraitzen dugu bigarren mailako funtzio polinomikoekin. Aurreko bideo batean ikusi dugu I berdin A x bar bi eratako funtzioak. Bigarren bideoan I berdin A x bar bi gehi C. Orain kasu orokorra ikusiko dugu I berdin A x bar bi gehi bx gehi C funtzioa. GeoGebraren bitartez kokatuko dugu funtzio hau eta A, B eta C-ren balioak aldatuz ikusiko dugu nola aldatzen den parabola honen adierazpen grafikoa. Eta ondoren irudikatuko dugu adibide edo parabola konkretu bat. Horretarako definituko dugu funtzio bat I berdin A x bar bi gehi bx gehi C eta saiatuko naiz A, B eta C-ren balioak aldatzen. Ezin da ezer irudikatu Z programari ez diot esan zenbat balio duen A, zenbat B eta zenbat C. Hau da egingo detena. Honen bitartez ari balioak emango dizkiot. Honen bitartez beri. Eta beste hirugarren bitartez zeri emango dizkiogu balioak. Irudika dezakegu orain Z kasu hontan ikusi zazue A dela bat, B bat eta C bat, beraz ezkerrean dago funtzioa I berdin x bar bi gehi x gehi bat. Hau da, orokorrean A x bar bi gehi bx gehi C, A bat denean, B bat denean eta C bat denean. Aldatzen joango gea. Hasteko haren balioak badakigu zer gertatuko dan A handitzen denean, parabola itxi egiten dela. Jaisten ari naiz haren balioa eta dakigunez A negatiboa izaten denean edo bihurtzen denean parabola pasatzen da minimo bat edukitzetik maximo bat edukitzera. Ikusi genuen aurreko bideoan ere zeren eragina. Hau da, C handitzen denean parabola muitu iten da goraka forma berdinarekin eta C negatiboa denean parabola trasladatzen da bera. Ze gertatzen da B aldatzen denean? Bueno, ikusten dezuen bezala, ikusiko dezuen bezala, parabola muitzen da zeharka. Eta ireki egiten da. Bai, zeharka muitzen da. Jar dezagun A negatiboa, ilotzen dugu pixka bat parabola, eta B aldatzen dugu, eta ikusten dezue, zeharka mugitzen dela. Bueno, eta hau izango lirateke A, B eta C-ren aldaketen eraginak. Jarraituko dugu kasu partikular batekin. Hau da, irudikatuko dugu I berdin x bar bi gehi bx gehi bat funtzioa. Jarriko dut hemen era orokorra ax bar bi gehi bx gehi c. Gure kasuan
A bat da, B bi eta C bat. Horrelako funtzio bat irudikatzeko edo adierazpen grafiko egiteko jakin behar dugu zein dan erpina. Hemendik abietuko gea. Gauz bada GeoGebraren bitartez irudikatzea modu automatikoan, beste gauz bada manualki egitea. Erpina beti da x berdin minus b zati bia. Abondo ikasi behar dezue, beti abietuko gehalako hemendik. Kasu honetan, x izango da minus b, b da bi, zati bi bidera. A da bat, bi bider bat, bi, hau da minus bat, x minus bat. Baina dakigunez planoan puntu bat kokatzeko jakin behar du zein dan bere x-a eta zein bere y. Beraz, x minus bat denean kalkulatu dezagun y. Noski, y kalkulatzeko sartuko dugu, hemen jakin behar dugu x minus bat balioari dagokion y. Beraz, y izango litzateke minus bat berbi gehi bi bider minus bat gehi bat. Hau izango litzateke bat ken bi gehi bat berdin bi ken bi 0. Beraz, erpina kokatzeko gauza izango ginateke zeta x da minus bat eta y da 0. Hau da, izango balitz hau y ardatza eta x ardatza, erpina dao minus bat 0 puntuan. X minus bat eta y 0, beraz, puntu hontan dago erpina. A positiboa izategatik, a bat da, badakigu parabola honek eukiko dula minimo bat, horrelako zerbait izango da, eta puntuak zehazteko normalian ondoko hau egiten da. X, y, eta nahikoa izaten da erpina jartzearekin, erpina da minus bat eta y da 0, normalian hartzen dira erpinetik bi balio eskubira, izan zitezken 0 eta bat, eta beste bi balio ezkarrea, kasu honetan minus bi eta minus iru. Eta bakoitzarentzat kalkulatu iren balioa. Errepikatzen dut, erpina jakinda, normalian hartzen dira bi balio eskubira, minus bat baldin bada erpina, hartzen da 0 eta bat, eta beste bi balio minus bi eta minus iru kasu honetan ezkerraldea. Horrela eta guztiz ere itaia bukatzeko, baieztatuko dugu, GeoGebraren bitartez, aurrekoa ezabatuko dugu, eta bakarrik konprobatuko dugu zein dan funtzionen adierazpen grafikoa. Y berdin zan x berbi gehi 2x gehi bat. Hauxe da funtzioa, ikusten dezuen bezala, erpina minus bat 0 puntuan dago. Aurretikan atera dugun bezala.